Eta bihar bertan San Miguel eguna ospatuko da Aralarko santutegian, horretaz hitz egiteko kofradiako lehendakaria hementxe dugu, Jose Mari Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Bueno, eskerrik asko, berazteagatik. Bueno, bihar eguna handia daukazue Aralarren, santutegian, San Miguel eguna ospatzen duzue, pentsatzen du ja duela urte asko ospatzen dela egun hau, ezta? Inork ez daki noiz ez gero, Hura historia aurreko toki berezi bada eta mantentzen da, eta bueno, San Miguel eguna egun berezia eta urtean garrantzitsuena da. Nola ospatzen duzue egun hau? Bueno, han jende guzia joaten da, mesetara, eta gero meza ondoren hori bai dela ritual bat babestu ez daitekena, eta da aingerua gurtzea, kurutzea eta aingeruaren aurpegia. Eta bueno, hainbat jende joaten da, orduan gu egon behar gara laguntzen dudarik gabe, baina batez ere bereizten nor sartzen den eta nor ateratzen den bestela, utziko gainu jendea bere kitxara, gurtu nahiko luke aingerua sarreran eta eran, orduan denak geldituko lehakean trabatuta, eta orduan behar dugu Elizaren alde batetik atera eta bestetik sartu, bestela. Eta bueno, goizean lau meza ditugu, meza nagusia 12:00 eta gero atxaldean beste meza bat jarri behar izan zen, hainbat jende, San Miguel eguna, astegun batean izan daiteken, atxaldean, bai, eta aurten gainera, berezi xamarra izango da meza hori. Zergatik? Bueno, zergatik, erabaki du Iruñako katedraleko musika kaperak han parte hartzea, orkestra eta guzi, Aurelio Sagaseta, gure Dorio zenaren oso laguna zen, eta esan zuen, ez dugu zorretan gaude gizonarrekin, gero beste gizon ospesu bat izan den, Mariano Arijita, Koraiakoa zen, baina San Miguelgo maitalea, kanonikoa zen, han kapera ere egon zen, eta bi hoien oroimenez nahi dute meza hori edertu, bere abeslariekin eta orkestrakin. Eta gainera, San Miguel aingeruaren irudia aurten berritu eginda, zergatik barruan, San Miguelen irudia barruan egurrezkoa da, aingeru zarra, esan dut oso, 1000 urte dituen imagin bada. Eta gero, nolabait, kanpoan ibiltzen zen, herriak eta bere hainbat kofrade bizitatzen, orduan egin zioten zilarrezko protekzio bat, kapa bat, eta hori urreztua. Eta gainera hemen dago Linus Crucisen sinale bat, puxka bat, hor sartuta. Eta baita ere jakin, gure aingerua dela munduan bakarra armagabea. San Miguel beti jartzen da, presentatzen da, aurkezten da arma batekin, espa batekin, orantza batekin. Gurea da bakarra munduan gurtzen den. Bai, hori bai, hortaz presumitu dezakegu. Egia esan badakegu, pentsatzen dut hemen ikusle gehienek San Migueleko santutegia ezagutuko dutela, baina berez barruan dagoen guztia oso altxor berezia da, ez? Aipatu diguzu ere nere, ez? Deitzen den Ama Birjinaren irudia ere ikertzen ari direla, eta... Hau nere da, inok ez ginak igun ezer, baina etorri zen aurreko mendean hasieran, pasatu zenan gizon bat bizkaitarra omen zen, da gauza hauek ikusten da bisitatzen, eta harrek utzi zuen idatzita nola inguruko jendeak nere esaten zion, horregatik beti hola aurkezten dugu nere bezala, nere eta nere guztien patroia hor daukagu. Gainera, aipatu diazu orain aditu bat ere ikertzen ari dela, ez? Bai,
egun. Bai. Bueno, hau mundu guztian ezaguna da, baina aurreko mendeen hasieratik aurretik, eta mundu guztian dago ikaragarri baloratua, eta orain hau profesora edo katedratika honek indu Siloseko obraren ikerketa sakon bat. Eta hau ere, ari daia lan hortan, eta hau ikusi duen garin esan du. Uste dut gaudela munduan daun obrenetako lan batean. Esmaltea bera, eta gero plantxa hauek obrezkoa die horien lantzea, kalitatea, eta dela. Ia mila urte ditu, eta dago lehendabiziko egunean bezala. Eta baita ere, esaten dute adituak, segurazko hainen ongi mantentzen dela dagoen tokian dagoelako. Zatik jarri badauka olako sensore bat, eta ateratzen da gero grafiko batean temperatura eta ezetasuna. Eta horko grafika hori da planoa. Orekatua, ez? Ez dago gora berarik. Bueno, zoritxarrez, baluartera badekizu ekarri zutela, naiz eta hango guzien kontra, gu ez ginauden ados, eta horko grafikoa izan zen ikaragarria, orduen, teknikari gazen zen, hau horregon da 1000 urtez, beste 1000 urte horregon behar du. Hortik ateratzen hasten balin gara, oso erraza da, hau ondatzea, horregatik. Eta bueno, hor mantentzen da. Eta bueno, oso jende gutxi daki daukan balioa, arte balioa. Material balioa oso gutxi da, baina hau, nire Amergin horrein pieza horrek bakarrik, inork ezaki zer balio dezaken. Bueno, horretaz gain retabloa ere ikusgarria da. Bai, retabloa orokorrean oso polita, baina habia erdiko irudi hori, eta esaten dute buruak eta ez dagoela munduan haien ongi eginak. Hain espresibo eta denak, bai. Bueno, dena den ikusgarria da eta merezi du ezta santutegia barrutik bisitatzea, ikustea, nolakoa den, egia esan ere, kanpoko aldeko paisaiak eta biztak, zer esanik ez, ez? Bai, denak. Oso ikusten da, batzuetan Pirineoak ere ikusi daitezke handi. Bai, Pirineo. Egun eguzkitxo atera eta... Bai. Batez ere neguan, danak elurtuta daudelarik, joan nabari du hor bertan daukazuela. Eta badauzkagu iduri batzuk, zeratik, askotanan lainoa sartzen da. Orduen zu inoiz joan gabe han gertatzen bazara, ezagizu nun zauden. Eta han dauzkagu lau aldeetako irudiak ikusten, han dau Pirineoetako irudi bat, ikusgarria. Eta gero, barrutik, inork ezakigu zer balio dagoen. Eraikuntza bera, nola dagoen egina, zeinen ongi, eta jakin nun dagoen jarritua. Hau, historia aurreko eraikuntza baten gainean dago. Hango historia jakitea oso zaila da. Baina, hor mantentzen da, eta gero eta arrakasta handiagoa du. Badakigu ze urtean eraiki zen santutegia? Gutxo gara bera? Dauden orain dauzkagun eraikuntzak, naiz eta jakin badaudela han zenbait puska o zenbat 7-8 mendekoak, eta aurretik dudari gabe bat zegoela zerbait, orain dauzkagun eraikuntzak dire 10 mendekoak, baino 8 mendekoaren gainean jarriak, 10-koak, 11-koak eta 12-koak. Badakigu ze helbururekin sortu zuten eraikuntza hori garai hartan, betianik izan da santutegia. Bai, eta gainera, esan daiteke, inongo gezurrik esan gabe, gutxieneko joan den 2000 urtetan han bizia egon dela. Eta orain, ari dire,
indusketa garrantzitsu batzuk egiten. Eta, hor ateratzen den gorpuak eta nahi dituzte ongi ikertu, ikusteko, nundin, nola, zer, nungo persona ziren, bertakoa ziren, zeratik, San Miguelen azpian, uharten, badago Samarze, beste eraikuntza garrantzitsu bat, hor ere, aurreko 2000 urtetan egiztatua da bizia egon dela, zeratik, hor erromatarrek pasa ziren. Uharte, esan nahi du, ur artean, baina Arakil ez da euskal toponimo bat, da latinezkoa. Arazeli, zeratik, hor zegoen plaza edo beren basea, Burdeosetik Astorraraino zoan zijoan bide, orain autopista esango ginoke, hor zegoen base bat, eta hortan oinarrituta, eta biak izan dituzten harreman, beti lotuak egon Samarze eta San Miguel. Eta jakin hortik pasatzela lehendabiziko Santiagoko, Done Jakoko bidea. Eta San Miguelen indusketa hauetan, han ere atera dire erromesen aztarnak. Beren kontxak eta denak, orduan. Inork ez daki, noiz ezkero gaudenan. Aipatu beharra dago ere, egia esan hor indusketa arkeologikoak egin alizateko oso denbora mugatua dutela, ez? Badakigu hor 1000 metrotik gora gaudela eta eguraldiak egia esan murrizten duela aztertzeko epea dexente. 2 hilabete bakarrik egon daitezke, momentu honetan, aurten ere 2 hilabete lanean haitu dire baino. Lehendabizi, zabaldu behar du aurretik egindako guzia, hor indusketa egiten segitu, aztarrikatzen esaten dan bezala, eta berriz estali orain, dana estali eta belarra erain da dago. Eta datorren Udaberrian, ez da ezer ikusiko baino, berriz uztailan, endabiziko edo ekainan azkenera iazten diren, berriz dena zabaldu eta berriz segitu eta atire hainbat, orain ikusten ez ditugun hainbat eraikuntzaren oinarriak ere. Eta hor daude, oso interesgarria da. Ez bakarrik San Miguel baizik eta Nafarroako historiakin lotuta dagoen toki berezi bada. Toki berezia da, ezta? Simbolikoa, emblematikoa esan dezakegu. Hor, sakana ongi ezagutzen dugunontzat badakigu hainbat festa ere ospatzen direla, ez ezik San Miguel eguna, baizik eta gauza gehiago ere ospatzen dira hor bertan, ez da? Bai, eta hainbat jende joaten da, modu desberdinetan. Mendia gustatzen zaion edozein ere, asteburutan hori, ez, jende ez? Eta hemendik Euskal Herritik kanpo, peninsulatik orokorrean etortzen da, astelenean Madrilgo bisita gidatuak, Madrilgo jendeen bisita gidatuak jantzen, hau munduan ezaguna eta berezia da. Bai. Eta gero, han toki hartan, eraikuntza ora egiteko, harrek badu balioa, nola mantentzen den, zergatik, han 1500 metrotan, beste mundu bat da, eta pixka bat ezagutzen duenik hori zer den, eta mantentzea, hainen ongi egitea, bai, dana da altxor bat. Mantentzari dagokion ezan, hainbeste mende eta gainera kondizio klimatologiko horietan, ez? Ikustena oso itxura oso dagoela, oso ongi mantentzen dela, ez? Batzutan pixkat ezakit azaldu ezina da hori, ez? Halako elurteak, zeren hor negua oso gogorra izaten da, eta hala ere eraikuntza hori oso ongi egin dira zaharberritze lana, kobrak... Bai, aurreko mendean, uste dut izan zela, 1919 hor egin zen berrikuntza garrantzitsua, baina pentsatzu, urakan antzeko bat etorri zen, noin dela 30 urte, eta harri losak jaso zituen. Han, ikeragarria da, ikusi behar da, maiz ikusi behar da, ura sartzeko arriskurik badagoen, eta iparraldeko paretak ere tratamendu bat eman beharko zaio, segurazko, zeratik bestela, ezetasunak eta horrek galtzen du asko bai. Eta gero Udaberrian sortzen da ezetasun asko,
zergatik barrua egoten da oso hotza, eta kanpoko hezetasuna kondensatu egiten da, orain alderantziz, baino, hortan ere kontrol handia izan behar da. Esan beharra dago, udan leku perfekta izan daitekela, ez da? 40 gradura egunen batean iristen gara, hor barruan primeran egoten da, ez? Han sartzea, han ordainduen beharko dinduke, han egotegatik. Osongi, bihar bertan hor meza batzuk antolatu dituzue bai goizan eta bai arratsaldean, baina urriaren batean, igandean, hor ere baduzue beste zozer egia esan, erreferendumaren inguruan mundu guztia hor engantzatuta egonen denez hor deskonektatzeko leku paregabea. Ezin hobea. Historikoki, baina ezakigu noiz ezkero, San Miguel hurrengo egunean egiten zen meza bat, hilen meza bat, hango kofradiako, gero anaitasun edo hermandadeko kideena eta ongile guzien meza egiten zen, baina orain ez da posible egitea hurrengo egunean, zeratik esaturatea, hurrengo eguna astelena balin bada, ez da posible. Orduan, erabaki ginuen hurrengo igandean egitea. San Miguel igandean balin bada, hurrengo igandean, baina larun batean balin bada, hurrengo honean, orduan 30ean egiten da. Eta eta meza hori ja baditu urte batzuk, Gaudeamus, hemengo Iruñako Gregorianoko talde horrek egiten duela meza, eta entzungarria da, aspaldi entzuten ez den meza bat da, eta jende asko eta asko igotzen da, berriz ere eliza topean jartzen da. Eta gero, egun horretan, arratsaldean 5etan, berriz ere, hor bezperak abesten dituzte, Gregoriano bezperak. Eta, merezi du entzutea. Gainera, pentsatzen dut horrelako leku batean akustika izanen dela primerakoa. Bai, oso ona. Eta gero, jendeak nola parte hartzen duen abestietan, eta gura da, unkigarria, bai. Eta San Miguel eguneko meza guziak, hoi dire, ikusgarriak, entzungarriak eta unkigarriak. Jende asko gerturatzen da, biharko egunarekin? Bai, biharko egunean hango arazorik handiena dugu inguruan parkina. Hori nola baitere gobernuari eskatu beharko diogu zerbait egiteko parkin batzuk. Eta, ari gara proposatzen gauzak egiteko, eta espero dut egingo ditugula, baina alde batetik babestu behar ditugu, hemen dauden indusketa hoien zati hori, horre ez daiteke parkina bezala irabili, eta horren ordez behar dugu zerbait egin. Eta, ia datorren urtean, urrengo San Migueletako badaukagun jende gehiago lasai aparkatzeko, eta dudari gabe, oin jende asko joaten balin bada, gero askoz gehiago joango da. Normalean ze jende gerturatzen da. Badakigu hor Sakana eta Larraun aldetik askoz gertuago gelditzen dela San Migueleko bidea, baina pentsatu Nafarro guzitik, Leitz aldetik, Malda-Erreka, Gipuzko aldetik asko, Ataundik, eta toki guzietako jendea, gukan egoten garan laguntzen urtean zehar eta igandero, eta toki guzietako jendea agertzen zaigu, hortan, gonbidatuak zaudete egun batan gurekin egotea, eta entzule guziai ere ez dira damutuko hango elizkizun baten parte hartzen badute. Jose Mari, mila esker. Zuiri. Egun hona pasa bihar, eta nahi duzun arte. Laizter arte.